Amaesnearen bankua amagandiko edoskitzea sustatzeaz eta laguntzeaz arduratzen den zentro espezializatua da. Bertan, hautatutako amek emandako giza esnea bildu, prozesatu, aztertu eta biltegiratu egiten da. Ondoren, ospitaletara banatzen da, amaren esnea jaso ezin duten jaioberriak elikatzeko. Lehenengo esne bankuak Europan sortu ziren 20. hamarkadaren hasieran, zehazki Bienan, 1909an. Eta gaur egun mundu osoan zehar hedatu eta zabalduta daude. Espainian 16 esne banku aktibo ditugu, 73 neonatologiako unitateei banatzen dietenak. Banku hauek ere amagandiko edoskitzea sustatzen dute, biztanleriaren ama haurren osasuna hobetzen lagunduz. 2001an, omen esanetan, esne bankuak haurren mortalitatea eta bularra emateko sustapena laguntzen duen estrategia hoberenetarikoa da, ematen dituen abantaila eta segurtasun guztiarengatik. Haur jaioberri goiztiarrak, 32. asteko haurdunaldia baino lehenago jaiotakoak, edo eta 1500 gramoko pisua baino gutxiago dituztenak. Hoietaz gain, gaixorik dauden umeak, edozein eragozpenengatik amaren bulare esneaz elikatzerik ez dutenak. Eta baita, batzuetan, hauen premiak gehitzeko beharra dagoenean. Elikadura jaioberrien zaintzaren zutabe nagusienetariko bat da, are gehiago jaioberri goiztiarretan. Pediatriako elkarteak eta homek amagandiko edoskitzearen ondoren bigarrengo aukeratzat hartzen dute giza esne prozesatua. Ikerketek oso ondo erakusten duten bezala, ematen dituen nutrizio eta immunitate onurengatik. Adibidez, enterokolitis nekrotizatzailea izateko arriskua nabarmenki gutxitzen laguntzen duela. Ama osasuntsu guztiak, baldin eta edoskitzea dagoeneko ondo ezarrita badago. Hau da, erditzearen 3. astetik aurrera. Horretarako, amak bizimodu osasungarria eta elikadura ona izan behar du. Tabako, alkohol eta beste droga kontsumo gabekoa. Horretaz gain, bere etxean, 4 izarretako izozkailua izan behar du. -20 gradutara iristen dena, eta hozgailuarekin ate banatuak dituenak. Hartzen duen konpromezua betetzeko prest egon behar da. Esnea erregulartasunez ateratzea, hala nola horretarako dituen jarraibideak zehatz-mehatz betetzea. Esnea ateratzeko, gordetzeko eta garraiatzeko irizpideak. Horrela, esnearen kalitatea ziurtatu ahal izaten delarik. Esnea, borondatez eta modu altruistan ematen du amak, trukean inolako onura ekonomikori jaso gabe. Esne hau, jaioberri goiztiarrei elikatzeko beharrezkoak diren ezaugarriak galdu arte eman daiteke. Hala nola proteina gutxitzen direnean. Gutxi gorabehera 6. hilabetearen inguruan izaten dela. Baina beti emailearen egoera eta ezaugarri pertsonalak begiratu behar dira, batzutan luzatu edo moztu egin daitekelako epe hau. Era berean, neonatologiako unitatean ingresatuta dauden eta bere beharrak baino gehiago sortzen duten amek ere esnea eskaini dezakete. Eta fetua edo jaioberria hiltzen zaizkien amak, nahi izan ezkeo, nahiz eta baldintza bereziak izan, aukera dute bere esnea emateko. Interesa duen amak esne bankuari informazioa eskatzen dionean, idatzez erantzuten zaio emailea izateko bete behar diren baldintza guztiak esplikatuz, eta edozein zalantza argitzeko aukera emanez. Ama horrek baldintzak betetzen dituela uste badu, esne bankuari jakinaraziko dio, eta hitzordua emango zaio bere etxetik gertuen dagoen ospitale edo erreferentzizko zentruan, elkarrizketa pertsonala egiteko. Elkarrizketa horretan, edoskitzean aritua den profesionalak lagunduta, amaren osasun eta bizimoduari buruzko inkesta betetzen da. Inkesta horretan, emaile hoberenak hautatzeko irizpide batzuk ezarri dira. Esneak, hoberenak eta arriskurik gabekoak izan ahal izateko.
Eragozpenik ez badago eta beharrezko informazioa jaso ondoren, emaileak baimen orria sinatuko du. Ondoren, odola ateratzen zaio. Analisi horretan esnearen bidez transmititu daitezken gaixotasun edo infekzioak aztertu egingo dira. Esnea ateratzeko, mantenu eta garraiatzeko prozesuari buruzko informazioa zehatza ematen zaie eta behar duten material guztia. Orain, esnebankuaren onarpen baieztapenaren zai gelditzen da. Horren ondoren, dohaitza hasi daiteke. Gaur egun 10 zentru ditugu. Esnea 2-4 aste bitartean izozkailuan egon daiteke. Eta berak ezin izan ezkero, beste norbaiten esku utzi dezake esnea ekartzea. Dohaitza prozesu osoan sor daitezkeen zailtasun eta zalantzekin laguntzeko gurekin harremanetan jartzeko aukera ematen zaie. Emandako esneak, baldintza egokiak betetzen dituela ziurtatu ondoren, bankura bidaltzen da hotz katea mantenduz. Han, berriro ere, bigarrengo ziurtapen bat egiten da. Eta ondoren, garbitasun eta segurtasun neurria jarraituz, esnea aztertu, prozesatu, pasteurizatu eta konserbatu egiten da. Beharrezkoa denean, mediko arduradunen preskripzioaren bitartez, erkidegoko ospitaletako neonatologiako arloetara banatzen da. Lehen aipatu dugun bezala, esnebankua ama esnea jaso, prozesatu, pasteurizatu eta banatzen duen zentroa da. Segurtasun eta kalitatez irizpidea jarraituz, produktua aztertu eta bere prestaketan espezializatua dago. Euskadiko esnebankua giza transfusio eta ehunen euskal zentroari atxikituta dago, arek zuzentzen eta kudeatzen duelarik. Hau, Galdakan kokatzen da, ospitalaren ondoan. Osasun sareko ospitale nagusietan erreferentzizko konsultak ditu, profesional espezializatuekin. Han egiten da lehenengo launa, hautaketa, jasoketa eta prozesu guztian zehar behar den laguntza zuzena eskaintzen da. Erreferentzizko konsulta hauek 5 zentru nagusietan banatuta daude. Gurutzetako ospitala, Txagorritxuko ospitala, Basurtoko ospitala, Donostia ospitala eta Durangoko osasun zentroan. Horretaz gain, momentu honetan, 10 gune ditugu esnearen jasoketa egiteko. Halaber, Gurutzetako ospitala, Txagorritxukoa, Urdulizeko ospitala, Donostiako ospitala, Galdakaoko ehunen euskal zentroan, Giza ehunen eta transfusio euskal zentroen elkarteetan, hala nola Durango, Gasteiz, Donosti eta Bilbon, eta Arrasateko ambulatoioan. Euskadiko esnebankuaren eginkizun nagusiena, amagandiko edoskitze naturala babestea eta sustatzea da. Kalitate eta segurtasunezko ama esnea eskainiz. 2017an ireki zituen ateak, eta 4 urte hauetan zehar bere ibilbidea sendotuz joan da. 360 ama emaile egon dira, 1583 esne litro eman dituztenak. Eta hoiekin, 500 haurtxo inguru elikatu eta bere beharrak bete dira denbora horretan. Donostia ospitalean, 2021an, 23 emaile egon ziren. 156 litro esne eta 35 ume jaso zituzten haien onurak. Hemendik gure eskerrik handiena eman nahi diegu ama hauei, bere eskuzabaltasuna, ahalegin eta ilusioarengatik. Esne emailea izan nahi badezu, gurekin jarri harremanetan. Euskadiko ama esnearen bankuan, giza transfusioen eta ehunen euskal zentroan, edo Donostia ospitalean ama aurren eraikinean 4. pisuan. Amatasun unitatean.